Ni uste musikari ororen bidea edo da talde bat ite du, gero desegin egiten da, beste bat sortzen da, eta orduan proiektu hau dator beste hainbat taldeetatik, eta orain dela 7 bat urte hasi ginen ja Piperminen pixkat zera horrekin, eta horrela hasi ginen lehendabiziko 4 izanez, gero 6 izena jartzen duen bezala, eta gaur egun ja azkeneko musikariak gehitu dugunekin 10 musikari gehatalen. Ni uste musikak behar dula aniztasuna. Bai, musika berez nondikan edaten duen, eta gero musikari inguru horretan bertan, ez? Horratik dena beti erdi lagunetatik tiraka, batek ezagutze du bat, beste batek ezagutze du beste bat, eta horrela sortzezu sarea, ez? Sarearen ni uste metafora oso ona dena. Lan honetan estilo pila bat entzun daitezke eta oso diferentea gainera. Saiatzen gara pixkat estilo batzuk nahazten eta gauza diferenteak eskaintzea gure publikoari, pixkat aspertzeko, gainera, batzutan ondo pasatzeko, momentu berezi bat bizitzeko gurekin. Guk musikaren artesauak gehala uste. Eta orduan musika zuzenian egiten dugu, bertan egiten dugu, eta nolabait magia sortzen saiatzen geha. Orduan hor barrun, pixka saioa luzia da, ze kanta asko die, eta estilo desberdinet jorretzen ditugu, ez? Orduan ni uste ondo pasako dula, kantatu izango du gurekin, dantzatu izango du baita ere, eta momentu batean lasai herrean musika entzuten egon baita ere. Aniztasuna. Ni uste anistasunari garrantzi eman behar zaiola, bai kultura mailan, eta baita ere jendearen mailan eta gizarte mailan, ez? Orduan guk musikara anistasuna eramaten dugu. Eta agian gure ezaugarri, esanguratsuena hori izan diteke.